Egunean zehar, egia erran, laneko eta gainerako betekizunak oro alderantziz edo infrentzuz obratu nituen. Kontularitzan derrigorrezko geiketen ordez, kenketak eramanik. Enpresaren oreka ekonomikoa zalantzan jarri nuen. Bazkaria apailatzerakoan, egunkaria leitzen ari nintzen artean, haragia ikatzeraino erren nuen, eta beko karrika guztia ketan suertatu zen bulta batentzat. Zuhiritzaileak doietarik ez zirela etorri. Tabakoroaren erostera joan ondoan, soilik papera eskuan atera nintzen saltegitik. Nagusitzikiak 4 aldiz eta bilkurakideak telefonoz bietan eraziatu ninduten. Eta azkenik, jojo barostatuan 6etan neukan zinta garrantzitsua arrunt egaldatu zitzaidan pentsuaren muinetarik. Aiduru neukanaren pazientzia labaikituz, urrutizkinean, eneak eta azto beltzarenak ahoskatuz larderiatzen ninduela frogatu zidanez gero. Aipatu biltzarrera abiatzeko egunean, ahul, auskor eta minbera sentitzen nintzen. Gorago nioen eran, segurtasunez eskaz. Joan, ala ez joan, 15etan gogazkatu nuen. Elkartearen mitologiaren uztarripean amiltzea erabaki nuen arte. Funtzean, utz egiten baldin banuen, ene bihotza ukamen ugarien hildotan itotzeko arriskuan plazatzen nuen, eta nolabait nik horrelakorik ez nuen nahi. Edozein baldintzatan, menturaz, oku zaien eragin urrunez, kamikaze, zume, zinezkor eta humil baten moduan funtzionatzen nuen. Enekiden antzera. Eiki gaueko borroka honetan, armakarioren partez, hitzak generibiltzan ezpata zorrot zenbaitetan, labana gorde, mehar beste batzutan.